Eixo adea. Zalderik Zer moduz? Ondo? Ondo. Eta zu? Ondo, esan beharko. Ja. Kasturte bukaeran orain. Hemen be bai. Noizti zauz, hemen lanian, almenen? Beira, hasi nintzen, Gabon aurretik hasi nintzen ordezkapen batekin. Deitu zuzten ordezkapen, epe luzeko ordezkapen baterako, eta Gabonetan ordezkapen abokatu zanean, beste irakasle baten jubilazioakin juntau zen, eta orduen txetik. Ondo. Eta zertan zabiltzen, non zaude klaseak ematen? Nau DBH-ko zikluan sartzen naiz bakarrik, DBH bat, 2 eta 3. mailan sartzen naiz. Naturzientzietako irakasle moduan, eta gero nago, gela honetan, DBH-bin tutore naiz baitza. Eta zer moduz, esperientzia? Gogorra eta zaila, baina aldi berean politxa, ni oso gustora nago. Masterrean egon zinen praktikak egiten? Bai, hemen. Hementxe? Hemen, ikastolan, hemen egon nintzen. Zu hemen ikasitakoa zara? Hemen ikastxakoan azaitza. Oda, hemen ikasi, ez dakizu bat urtean, eta masterra eta gero, buelta. Nire irakasle izendako jentiak inoin, hoi lankide. Eta praktikan ikusi eta irudikatu zenuenarekin, gaur egun bizitzen ari zaren esperientzia konparatuta, nola ikusten duzu? Bueno, ez bentzago, ikusitxakoa eta batez be igual praktiketako irakasleako la erakutsi zoztalako be, nahiko garbi erakutsi zoztan zela lan itxen daurien, orduan, hombre, bai, ikusten dituzu lehen hau ikusten ezin jutzen izkinak eta batez be tutore lanian. Ni praktiketan egon itzanean nire irakaslea etzan tutore adibidez, irakasle hainbat asignaturatan, batxillergoan sartzen itzan baitxa, oingoa izaten dago igual intentzoa zentzu hortan, ez? Ez talako bakarrik irakasle batek dauzkan ardurak, tutoretza batek dauzkan ardura bat dauzketelako gainean, baina nik uste esango nuke praktiketan ikusitxakoa, bai datorla bat gero nioen bizitzen da honakin. Zuk masterra noiz bukatu zeben? Oin dela? 2 urte? Oin 2 urte. 2 urte. Bai. Eta orain da lehenengo aldiz lanean hemen egon zuen? Bai, hola, epe luzez, bai. Ordezkapen motzak eta izen itxun aurrek urtean, baina luzerako bai. Eta masterran eduki zenuen esperientziatik edo, gaur egun bizi duzun irakasle lan horretan ikusten duzu bertan egindakoak lagundu dizula, zertan lagundu dizu? Bai, masterrian nik uste emote jakula baliabide asko, emote jaku gauzak aztertzeko eta gauzak pentsatzeko burua amoldatzeko tresna asko ez, eta horredanok ibiltzen nau nik gaur egunean. Egoera asko eta asko ez dituzu bizitzen eta ez dituzu benetan sentitzen lanien jartzen zaren momentura arte. Eta igual momentu hortan da benetan zu hasten zarenean, akordatzen, bai, egun hartan esan zozkuen edo ikasgai honetan komentau ginen, eta igual orduan konturatzen za benetan, masterrak bai emon dutzula baliabideak ez, bestela klasean zauzenean momentu askotan pentsatzen duzu, hau aiauko naiz aplikatzera, edo hau eukiko eta aukeria gero, eta konturatzen za gero baietz. Eta gero masterreko mugarri importante bat ere izaten da master bukaerako lana, ez? Zuk zertaz egin zeben proiektua? Bai, nik ineban, seguramente baitza nekarren bideagatik ineban jasangarritxasunakin lotutako proiektu bat. Gure izeneban aztertu izen zen, zela sartu jasangarritxasuna ez beti moduan naturreko arlotik edo zientzietako arlotik, baizik eta zeharka zela garatu lehiken jasangarritxasunerako kompetentzia hori gainontzeko, ikasgai diferentetan, ez? Eta hortan saiatu nintzen, eta aldan einean, eta igual da berezko daukaten zehose, baina aldan einean saiatzen naiz nire hemen eitzen. Egizan nire naturreko irakaslean naizela, eta igual oso lotuta doiatzela, ez? Baina, agenda 21 hartura beba daukat, eta, saiatzen az bere egunean lan hartan initxuen geuzak, jo daukat hemen imprimiruta lan hori eta badaukat hemen, ez? Orduan, saiatzen az presenten bitzen lanian botan itxiban gauzapean. Orduan, master bukarako lan ere bihurtu da zure egunero botazen? Bai, bihurtu da tresna bat hori da.